bigarrengo azoka, deu gaurkua, eta, bueno, etortze diana da, saltzaile ezberdinak, Euskal Herri osotikan eta baita Errioxatik ere. Azkenean, kontserbak, pateak, larruzko gauzak, embutidoa, modu askotariko postuak edukitzen ditugu. Guri azkenengo urteak tokatu zaizkigu antolatzea, baina, bueno, aurreko generazioko urte esente damazki eta erantzun ona jasotze dugu herrin azoka honetan da aurrea segida. Azkenean lana beti lana izatea, baina herriai ere azkenen pixkat herrian gauza ezberdinak antolatzea, herri giroa bultzatzea eta azken herrian parte izateak, lana gustoko tokin aldapik ez da egoten da lanare gusto egite du. Eta azoka berezik egin batea hasi izan egiten, isatuan lehiaketa, herriko elkarte ezberdinak eta Zizurkileko Urkamendik ere parte hartzen du. Herrikoak, Aizondo Bailara. Aizondo Bailarakoak. Eta, horrek ere beste pizgarri batu emate jo, azkenen, zeinek irabaziko, beti pike hori horre goten da. Kuriosoa izaten da, irabazliak garaikurra urte osua bere elkartian eukitzen dula, eta gaurko egunez berriro honea ekartzen du, eta, irabazlean izena atzia jartzea. Eta 3 urte jarraian irabazten ditunak, garaikurra behantzako ematen du. Aurten 8 elkarte. Amasatik Uixotoki elkartia, Behatzan elkartia Bilagonatik, Urkamendi elkartea Bilagonatik, Irrintzi elkartea Bilagonatik, Urkamendi Zizurkildi barkatu, Zumbeltz Bilagonatik, Adunako elkartia, eta gero Birtoki hauek dia Garagardo artisaua bultzatzen duten elkartetxo bat eta beraiek parte hartu dute. 8 aurten. Guztiak akabatu, aldamerean zaitu dala esnatuz gero, zurekit oiratu nahiko dut nik gauero zen.